Saio hau Larraz Arrautzak babesten du. Arbolaren erroak luze ziren, ubagoa gure derra ibarra arieta, alkaburu aldarrain iturreta, lurrak zuen euskara barnean gordeta. Iragana geroa, enborbera denez, orain lehen bezala ezina eginez, euskaraz bizi maite jolas eta amez, Lizarra ikastolan egin egan oinez. Este gerritik dator orten, euskaltzale guztiek dutela batzarra, forgatxatu dezagun auzolan indarra, egan oinez ari da este. Hasierako ekitaldiaz eta bertsolarietaz gain, gaur Lizarran urrezko aizkora txapelketaren finala ere jokatzen da, eta gu bertarantz goaz. Queridos amigos, damos paso a Nafarroa Aguirre, Gure Hizkuntza
Orain, jarriko vengo a compartir de Udane Ostolaza. Arroi Biloko, espectáculo aquí en Santo de Vera. El gustoso Udane Ostolaza, con la vida espectacular de 80 kilos esta semana. Leorio, de 16 años, que pasa mucho de Udane, Udane. Barkatu, erdera zare izkei dugu, jaketa konton hori, jende asko ez daki horrein euskaraz, baina bihotzez eskatu dut. Urrua, Udane. Oso ondo. Udane Ostolaza. Neskatilea gaztea, hori diotarra. 16 años, hasta charla. Dieta, Erika, Ostolaza, de sus económicos organizadores de nuestra historia. Oso ondo betetzen du bere técnica maila, cuida muy bien las frases técnicas y lanzadas en esta piedra, Elena, Milanetara, Bigarrena, Ulanera, Paparrera, Hirugarrena, Gorpua, Geroni, eta Gola. Las cuatro frases técnicas son, primero a las piernas, borda, oso ondo, al pecho, Bigarrena, Hirugarrena, Gorpua, Geroni, eta Laugarrena, buena, oso ondo. Hola. Orain, Joseba Ostolaza, ahora vamos a pasar a Joseba Ostolaza, el padre de Udane. A Joseba que egin dugu, Joseba, erantziko dugu. Orain dela, 1995 nola jasotzen egin Euskal gero mila bederatziehun eta hirurogeikoan, gero mila bederatziehun eta hirurogeita lauan, eta mila bederatziehun eta hamabostean nola izaten zen argi jasotuta. Nos va a demostrar Joseba cómo en el año 1905 se levantaba este modelo de piedra. 1905, Aritza, mentira. Horrela jasotzen den Aritza. Azpiki, heldu, ekarri. Eta gora. Mila bederatziehun eta hogeita hiruan, 1923, Arteondo. Lehen, zuzenik ebatio dio, orain, okela debatio dukan, beia, Arteondo, 1923. Horrela. Luego abajo, la misma fórmula berdina, eta gora. Mila bederatziehun eta hirurogeita lau, 1964, Aguirre primero.
Un árbol que seca, cuando se secan las raíces. Nuestras raíces principales son nuestra euskera querido, nuestra lengua y nuestros queridos las pequeñas como el Nicolás. ¿Cómo mantenemos la lengua? Nosotros tenemos que mantener nuestra lengua, nuestra costumbre. ¡El día divina yo! ¡El día divina yo!
Nuestro deporte es un homenaje al trabajo del caserío. Por eso tenemos 15
Eukidoko publikoa, 6 basoatik, Joseba Ostolazak. Teknika berdina. Eukidoko publikoa, eskuatekin talendua jasotzen Joseba. Oidek. Joseba. Bigarrena. Ese Fernando, ahora pasa Joseba. Venga, Eduardo. Bueno, orain, euskararien hirugarren eta azken ekitaldia. Ultima prueba izolari, 6 bortxako dire, 2 berrogeita bosteko, 2 berrogeita hamalauko, eta 2 hirurogeiko. Orain arte, honek izan dira denbora. Aurretik, 5 minutu eta 6 segundoan, hogei ezberdeta. 23 segundura, Joseba, eta 42 segundura, Zorro. La clasificación hasta el momento, la falta de última prueba, está encabezada con 5.07 por Lorey Entrega. A 23 segundos, Masotaba. A 45 segundos, Zorro. Porque sigue por el dire. Txapelaren bila, Euskal Herria Espainian ez dute,
22 árbitros preguntan, 22 segundos hasta acabar. 22 segundos solo.
Txapela, txapeldunari, txapeldunare, gure Unai, Kristaldeko Vicente Jauna. Gure hizkuntzaren alde, oinez bakarriez, korrikan inbierda da ere, korrikan ego edu, gure euskararen alde, gure herriaren alde. Segitzeko alda, gure ekitaldiakin, eta orain Gonzalaria, gure neskatiak berriz ere, izango dire lanean. Bueno, Euskadi, Gonzalo, este es importante. Bien, David,
Hogei metroko zirkuitoa jarko zutsuka egiteko. Eusman Trame izan dugu partatzeko bertu diartuko dago eta erreportez Euskal Herriko emakume txapelduna txukeruten dugu gurekin. Horrela ba, neurtuko dire atartetik Nerea Egurrola, izkutua! Bere aurka, Euskal Herriko txapelduna gizonezkoetan, Kerman Pérez Erdia, Arabarra! Hogei metroko plazak dire, eta ja zenbat egiteko plazak dire. 35, Euskalo, horrein eusko dugu. Espainiak gertu, hogei metroko plazak dugu, Espainiak kanpera, nire zuni. Ordoaz da, Nereak 25 kiloko txingak, Kermanek 50 txingak. Las pesas de Nerea pesan 25 kilos cada una, las de Kerman 50 kilos cada una. Nerea Ibarrola, Egurrola, Zorrola, Lugo Bizkaiko Euskal Herriko txapelduna txingak eta bai ere, munduko sokatina taldeko kidea da. Azkeneko mundialean gertxon, gertatu zen bere ere munduko txapeldun sokatina media. Lau Nerea, lau Kermanek. Bost Nereak, 1 metro, eta 1 metro ere Kermanek. Sei, ahonde 20 metro. Sei Kermanek, ahonde 20 metro, 120 metros de altura. Zazpi. Zortzi. Bederatzi. Bederatzi metro ere. Hamar, 200 metros ere. Berrehun, 200 metros Kerman. Hogeita bat. Hogeita bi. Hamabi izan da ja, eusko izan da. Hamairu. Hamalau. Hamalau Kermanek. Nerea, 15 metros, 300
Germanek ere, orain kilometro.
Euskaraz eta erderaz gabiltza, jala dagoen urtean eta euskaraz egiten dugu. Ikasle berriak egin dugu jenda. Gure euskara beti horrela, beti horrela.
Orain denbudea, 18 kiloko denbudea, minutu batean, egingo dute kirolaria. Hau denbude, modalitate hau, zibero batik etorrita dugu, hartu dugu. Herrialde bakoitzak bere modalitateak daukaz, batzuek gehiago, batzuek bat, zera batez, Nafarroan aizkolatu dugu. La Patarán, yunque de 18 kilos, un deporte que nos llega desde Ciberoa. Los campos no tienen ventaja. Ya va. Andoni Elizondo, Agurikoa.
Zabaleta, Alkaburu aldarrain iturreta, lurrak zuen euskara barnean gordeta. Iragana geroa, enborbera denez, orain lehen bezala ezina eginez. Euskaraz bizi maite, jolas eta amez, Lizarra ikastolan egin egan oinez. Este jerritik dator orten, euskaltzale guztiek dutela batzarra. Saio hau Larraz Arrautzak babesten du.